Ahotsak.comen, herriz-herri egindako grabazioetan, herri hizkera, euskalkia jaso izan dugu. Baina euskalkien eremutik kanpo ere, euskara bizirik dago, eta Gasteiz da horren eredu. Hainbat gasteiztarren lekukotzak jaso nahi ditugu. Batzuk gasteiztarrak jaiotzez, beste zenbait bihotzez. Euskarak zer sentipen sortzen dien jakin nahi dugu. Euskara nola bizi duten. Euskaraz nola bizi diren. Eta euskarazko ahots horiek guztiak ikusentzunezko batean bilduko ditugu. Helburu hori betetzeko, crowdfundinga jarriko dugu martxan ekainaren 18an, Karena Euskal Crowdfunding plataforma berrian. Zure laguntza behar dugu.